Jam Session, hirugarren saio izen da. Eta Durango Jam Session honekin gure dugune da, alde batetik, jazzan eta musika improvisatu Durangon dauen zabetasun hori apur bat bildu inguru honetan, eta Durango musika eskolatik antolatute eta Paterena Kafe Antzokien laguntzaz, hemen egin dugu saio hau. Ikusi duzuenez, gauza, lagun artekoa da, eta gure asmo hori da. Bi asmo, alde batetik zaretasun horretako jentie bildu, eta bestalde, hemen inguren jasa eta jotzen da bien jentiei, apur bat aukeratxo bat emon, konpartitzeko danon artien musika improvisatu.